Urtaran jauna, udal honetan inoiz egon ez den krisi egoerarik handiena suertatu egin da. Ireki egin zenuen zure aurrekontu proiektua, zurea besterik ez bai da, lortzeko. Hirian, udalean, krisia sortzea merezi aldu, zurearekin ateratzeko? Nik ez daki zeinek ireki duen. Konfiantza galdea proposatu duenak, edo aurrekontuei ezet esan zuenak. Bere botoa Alderdi Popularren estrategia gehitu. Bueno, azken zenean, argi genuena zen aurrekontuaren luzapenak ondorio txarrak ekartzen zituela Gasteiz irian eta beraz aldaketa egin beharko genukela, ez? Horrezegatik konfidantza galdea proposatu genuen, ez? Blokeo hori gainditzeko. Ez genuen ulertzen zergatik EH Bilduk aldatu zuen egun batetik bestera bere jarrera, ez? Akordiorako. Eta Alderdi Popularrarekin botoak gehitzean nik ez dut uste beiderik egokiena dela aldaketa politikoa sustatzeko Gasteizen. Bueno, justu aldrebez guk komentatu egin dugu, berak egoera, ohiko zen egoera batean eramatea, ezohiko egoera batera, konfiantza galdearekin, justu Partido Popularrari berriro ateak ireki dio, eta justu ospeatu du berriro Partido Popularra, eta horregatik guk justu erabaki genuen hau itzi egin behar genuela, eta honi udaletxe honetan inoiz egon den krisirik handiena itzi egin behar genuela. Joan den astean bidali ziguten proposamen bat, oso orokorra den proposamen hori, baina aztertuko dugu. Izan ere aste honetan posiblea baldin bazaie bilera bat izango dugu, proiektu hori aztertzeko eta ber nola posiblea den zehaztea arrojarritako proposamena. Eta gero beste alde batetik ere orain arte esan dudana, ez? Nik esango nuke politika ez bakarri Gasteizko udalean edo zein administrazio publikoetan egin behar da alderdi politikoen artean akordioak lortzen, ez? Eta hori da hain zuzen ere proposatzen geniena aurrekontuaren eztabaida baino lehen eta proposatzen dieguna aurrekontuaren eztabaida eta gero. Bueno, Euskal Herria Bildu 6 zinegotzi ditu udale honetan, hau da, 27tik 6, eta gure indarra egongo da une oro orain arte egon den bezala aldaketa gauzatzeko. Eta egiten genuen analizi bat ere bai urtaranen egoerari buruz, geldi daiteke dagoen bezala bakarrik. Atzo, bai argi gelditu zela, bere bozkarekin jarraitzen duela alkate izaten, geldi daiteke hor. Begira dezake Partido Popularrari eta atzera begiratzea, edo begira dezake aldaketari eta gehiengoak lortu eta hiri aurrera eraman. Nik uste dut berak erabaki behar duela bakarri gelditu, edo aldaketari aukera eman. Guk, egongo gara, une oro aukera. Hau ez zen egun batetik bestera hartu genuen erabaki bat, ez da gutxiago ere ez. Erabaki honen atzetik egon da azterketa sakona eta sosegatua, egon ginen Ogasun Teknikarekin hitz egiten eta aztertzen, baita ere kontu hartzailearekin, zen olako ondorioak ekartzen zituen aurrekontuen luzapenak hiriari, ez? Eta ikusi genuen hori proiektu guztiak edo inbertsio gehienak bertan bera geratzen zirela, ez? Bideoak badaude gainera ikusteko nola bi gauza gertatu ziren. Alde batetik nik aprobetzatu nuela horrela, aurrez aurre, tartu nuela eta esan nion orain arte esan duzuna ez da egia. Eta banan irakurri nuen zer zuen bete, Podemos eta Irabazik berrestu zuten horrela zela eta alkate ezen kapasa izan horri buelta emateko horrela delako. Baina beste gauza bat ere gertatu egin zen, eta izan zen Partido Sozialistako alkate ordea dena, berak izan zuela propio eta bideon ere agertzen da, nola beraiek lotu zutenean igezko aurrekontuak bazekitela zutela beteko. Eta gainera ez da bakarrik bazekitela, nahiz eta beraien asmoa ez jakinda ez zutela beteko, jendeari esan zioten proiektu hori garatuko zirela. Begiratu gauzak nora ailegatu diren. Azken 18 hilabete hauetan, aurrekontuaren eztabaidan izan ezik, izan dugu aukera akordioak lortzeko EH Bildurekin, Podemosekin eta Irabazarekin. Adibidez, aurrekontuetan ere lortu genuen akordio bat Irabazi eta Podemos taldeekin, ez? Eta, bueno, 6 alderditik 4 adostu genuen akordio bat aurrekontuen inguruan. Eta gure asmoa da berriro berreskuratzea, ez? Zubiak EH Bildurekin eta gainontzeko alderdi politikoekin Gasteiz hiriaren onenera. Bi gauza desberdina daude. Alde batetik gu ikusten genuen aukera daudela berriro egiteko, onartzen baldin bada ez dela bete eta jartzen baldin badira bermeak egiteko. Hau da, posiblea zen egoera hau gainditzea, benetan egingo baziren. Zer dago erdian? Bermeen falta.
bermen falta, horregatik ailegatu gara ona. Orain, aurrekontuekin berriz, gauzak aurrela joaten dira, ez? Hor dago mugikortasunaren inguruan berrete implantazioa, edo tranbiaren luzapena, Gasteiz Antzokia Euskara proiektua oso importantea dana, kulture elkartea, eratzen zentroa, eta beraz, hainbat eta hainbat proiektu auzoetan jorratzeko, eta baita erdigunean jorratzeko, enplegua sustatzeko, eta azken finean, hemen hobeto bizitzeko, eske hori da politikaren helburua. Politikaren helburua da martxan jartzea hainbat eta hainbat ekimen guk hemen bizi garenok hobeto bizitzeko. Eta aurrekontu hauekin nik uste dut Gasteiz aurre pausua handia ematen duela Gasteizek eta baita ere hemen bizi garen. Arlo ekonomikoari begira batzuk enplegu berdeaz sustatzeko. Posible izango da Europa osoan 400.000 enplegu horrelakoak sortzea eta nahi genuen batzuk hemen sortzea. Energia berriztagarrien inguruan ere bai plan bat egitea, astea ekoizten energia hori eta beste alde batetik ere elektrizitate komertzializadora bat jarri nahi genuen martxan lehenengo eta behin udaletzekoak hornitzeko eta bestetik handik aurrera ere bai ireki daitekena irira. Badaude beste planteamendu batzuk ere bai pimentzat, imaz demasi sustatzeko justu hemen ditugun hainbeste enpresetan eta aurrera eramateko. Krisiari aurre egiteko ere bai laguntza eta rekonversio bat egiteko hainbat enpresetan. Bagenituen partidak ere bai kulturan, bagenituen partida batzuk adibidez hezkuntzan, komertzioan. Hemen badugu krisi larria komertzio txikiak eta ertainetan pairatzen ari diren egoerarekin. Igez, horiek adostu genuen ez ziren aurrera eraman eta aurten ere nahi genuen bermeak adostu hori gertatuko zirela, eta ez daude proiektu, ez da bermerik egonez. Aurrekontuaren eztabaidaia pasatu egin da, eta hemendik aurrera begiratu behar dugu etorkizunari. Eta gure asmoa da, nire asmoa, hain zuzen ere da, EH Bildurekin eta gainontzeko alderdi politikoekin politikak adostea eta akordatzea. Azken finean gizarteak eskatzen digu, nahiz eta alderdi politikoak desberdinak izan, eskatzen digute akordioak lortzea. Eta hori da hain zuzen ere, eskaini dieguna gainontzeko alderdi politikoei. Nik askotan esan diot gainera azken aste hauetan, kontuz niri ez zait iruditzen hau dela bidea, ez? Nik pentsatzen dut elkarrekin joan behar dugula, eta proiektuak konpartitu behar ditugula, eta protagonismoa ere konpartitu behar dugula, bestela ez goaz inora, ez? Bueno, hemen badaude bi gauza desberdinak. Alde batetik, Eusko Alderdi Jeltzalearen aldetik zenbat eta zenbat bozera mailea eta gertu direla justu niri buruz hitz egitera, ez? Eta oso argi ere bai, hoien asmoa zela guk oraingo honetan ezetza bozkatzea. Eta orduan Euskal Herria Bildu ere bai berriro oso argi izan genuen 2015an argi izan genuena. Gure konpromisoa hiriarekin izango da eta hiriaren alde egingo dugu azken unera arte eta hori egin dugu. Bigarrena gero da zalantzan jartzea batzutan, ez, emakumea garelako guk ezin dugula inolako asmorik izan gobernatzeko eta bigarrena gelditu ginen, guk bat dakigu gauzak hemen nola egin behar diren, egon gara lanean denbora guzti osoan zehar eta horrela arituko gara. Eta gu ez gara honetan sartzen hiriaren interesak ez defendatzeko eta defendatuko dugu edozein erasoa egonda erdian ere bai. Egin genuen Maroto jaunarekin, hobestaren aidiarena, egingo dugu Euzko Alderdi Jeltzalearen aurrean eta egingo dugu beti.